Bueno, tal diberian. Bueno, kontatu da gauri amakin fito asko gustatzen zaiola. Eta orduan, ni usten nian, itzala salea morratua, baina ja, urasok pasazien hau orduan, eh? Hori da, nina salea morratua, baina fake. Ja, de segunda generación. Vale, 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 vale. Esta, baina bai, akortzen las ganera, ba, amagaz, ez dakit oporretan, eta aitagaz, aita ere, eh? Ba, holan kotxean, eta holan entzuten gendula fito. Ai. Eta, ganera kanta guztia kantetan genduzan, baina tandanak, eta letra guztia jakinda, eta 2004ean, fito kemon saben kontzertu bat, Bilboko Aste Nagusian. Hor euskalduna ondoan eta ganera diskak grabatu zuen zuzenean eta nire arreba 15 urteekin heldu zen etzera. Aitor, pasote, pasote izan da Fitoren kontzertua. Eta ordutik ona niretzat referente moduan izan dela. Azken aldien ja ez, eh? Baina lehen Fitoren diska guztiak neukazan, hori izan zan lehenengoa, zuzenan grabatu zana Bilbon, Bibo para kontarlo uste dute dala izena. Eta gero ja dantanak. Eta ojo, ganera fan amorratua izan nintzela, korretzen az, ez dakite, jira baten, igual, lau kontzertura du joan nintzela. Benetan, eh? Eta, osea, morato, benetako fana izan ez, bai, eh? Bai, igual, bat Bilbon, bestea Donostin, bestea Madrilen, gero, igual, jiraren amaiera, bebai Bilbon, osea, pasote, eta ni fito! Ona, fito! Eta niretzat, bai. Ze ona, ba, gure etxian ebai beti oso maitatu izan da, nire itakin ebeti harreman oso naukidu gaina, beti, bai, sorinetako kanta eta fito bai kantatze zion, gitarra bat oparitu zion behin ebai, nire itai, eta gure etxian oso maitatu da, eske ze musika laia, eta ze giro mu jartzen bai, du, eh? Eta ganera gertua, ez da? Bai, askotan bai. Igual letrak, ba, poesia aldetik bai, pizka nioño jartzen da, askotan, bai. Baina jatorra dala bai, hor nabaritzen da. Eta, ez dakit, eure letretan eta identifikatzea, ba, nahiko erresa izaten dala. Kantari badek izuela, Fitorena, Joseba? Baten bat bazekian, baina jakin abestia, nik jatan belarria bat abestian kontra da sekat, eta hombre, oso txarren, izabestia. Ia, ia legintzea izabesten baten bat, oantxe? Hombre, baten bat, bai. Ibotatzen bat, igual nila undukoit. Bai, la casa por el tejado, menos mal que fui un poco granuja. Eso es, eso es. Lo de granuja y aquí ya tú se tenéis, poco bastante, ¿sabes? Horregatik izango da, bai. Ona, bai, es que gila gaina ituk, esateken abestelatea pegadizu eituk, ez da, gelditu ite zaizkik letra polita eituk, bai. Eta... Hombre, soldadito marinero, bai, badak iso. Soldadito marinero, conociste a una sirena. Jarraitu dik, eh? Jarraitu dik, eh? Niri guztan jata beste bat ana oso, oso intimoa da, siempre estoy soñando, usted da la canta, eta lehenengo biesaldietan ya nabaritzen da kantaren esana, eta esaten dau. Mientras me aguanten los huesos, yo quiero seguir cantando, quiero estar cerca de ti, lo más lejos a tu lado. Hori kanta niretzat oso polita da. Zure bertzina izango zan. Mientras me aguanten los huesos, quiero seguir cocinando. Está? Ona, ona, bertxolaria ere bai, zi, eh? Igual, hemen dikorte batzuetan igual bai, baina momentuz ez. Oide, baina jo gizan inoiz ez, eh? Hori. Etzekiu eta bihar nuneon gogean. Ona, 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 bai, nabarmentzek asko maiteekela, fito, eta bai bere fito Fitipaldiz, no, egia esan. Hori da. Talde guztia, eh? Hori da, bai. Platero nik esneban entzuten, eta ganera dauz batzu purista diranak. Ai, ni Platero eta entzuten neban. Ba, ez, manin fito Fitipaldi, eta listo. Eta orduan bai askotan, ba hori, familiaren kontuak eta, ba, kantak entzuten doa sanean, ba, momentu horietara ere, ba, eramatei. Hori da, hori da.